Esan dugu, AED-koak direla aintzindarietakoak, AED-koak dira Euskaltzalen Topaguneko elkarteetako bat, baina AED-ren antzera 100 elkartek osatzen dute Euskaltzalen Topagunea. Batetik eta erdigunean, herri eta eskualde mailako 70 euskara elkarte, eta horiek guztira 15.000 bat bazkidetik gora biltzen dituzte. Bestetik, eta tokikomen sarean integratuta dauden komunikazio talde zabaleko kideak ere hortxe daude, aisialdian jarduten duen Kukulaisi elkartea eta kulturguneak. Zerbait ez da, zenbakiek askotan atzean dagoena ere erakusten digute, eta argi dago hor zerbait handia badagoela, eta noski, tamaina horretako erakunde bat kudeatzeko, horren pareko edo halako moduko kudeatzaileak ere behar ditugu. Eta hori ez baita, ahuntzaren gauerdiko ez dula. Eta horretaz ere badakite zerbait, gure urrungo bi gonbidatuek, Irati Itziar eta Jasone Mendizabali, emango diogu orain hitza. Eskarmentu handikoa bata, ja 3. kongresua izango duelako, eta bestea berriz urduri, bestea bezain urduri, baina honek motibo gehiagorekin akaso estreinekoa duelako, eta beraz, ongi etorria nola ez lehendakari berriari, Irati Itziar zurea da hitza. Egunon, eta ongi etorri bazkideok, lankideok, Euskalgintzako ordezkariak, erakundetako ordezkariak, ongi etorri topagunearen urrengo hamarkadetarako lanketa egingo dugun kongresu honetara. 3. kongresua, nire lehenengoa, egia da, batzurentzat 3. baita, 2. lehenengoa ere, badaukagu hemen jende berria gurekin ere bai. Eta hori da, kongresu honekin nahi duguna da topagunearentzat aro berri bat lantzea, ezta? 40 urte mugimendua sortu zenetik, aipatu den bezala. 26 urte topagunea sortu zenetik. 12 azkenengo kongresua egin genuenetik. Arro eta pozik gaude gure ibilbidearekin. Mugimendu zabal eta anitza sortu dugu herriz-herri. Euskararen bizi berritzerako ere proiektu esanguratsuak sortu ditugu. Eta asko zuekin elkarlanean. Baina kezkatuta gaude, ez gaude konforme, zerbait gehiago behar dugu. Ikusten dugulako helburua urrun dagoela oraindik. Eta gainera atzera egiteko arriskua dagoela. Paradigma aldaketa bat behar dugu. Eta horretan diagnostiko hau Euskalgintza osoak konpartitzen dugu, ezta? Bide gurutzearen metafora hori erabili da hainbat urtetan. Aldaketa horretan ikusten dugulako, sentitzen dugulako, behar dugulako, euskara bizi berritzeko, egin ditugun gogo eta sortu ditugun tresna horiek guztiak berritu egin behar ditugula. Egokitu mundu berri batera. Eta horretarako urtebeteko lanaren ostean 3. kongresu hau antolatu dugu. Berritasun horri forma emateko. Bazkideekin, kongresuak erakundeok bazkideekin eta kideekin egiten dituztelako, bazkideekin hartzen direlako erabakiak. Baina gaurkoa berezia da. Ikusiko duzuenez, eragile eta bidaide lagun ezberdinak gonbidatu ditugulako gure kongresura. Gardentasun eta irekitasun ariketa bat da. Azken finean, kongresu honetan nahi dugulako proposamen bat luzatu. Gizarte eraldaketa bat proposatu nahi dugulako. Egunon, Iratik dioen moduan gizarte eraldaketa bat behar dugu. Kongresu honetarako ezarritako helburua lortuko badugu, euskararen erabileran jauzi bat ematea. Eta azkarra izaten den esaldi hori oso prozesu konplexua da, ez bakarrik topagunearena, hemen bildu garen guztiona. Euskal hiztun komunitate osasuntsu bat garatzea da erronka, eta aldi berean oso jabe gara gizarte zabalarekin eta gizartean dauden bestelako erronka guztiekin gurutzaketa hori egin beharra. Nolabait gizarteko agendaren erdigunean hori kokatzea eta era berriak esperimentatzea. Konplexua da daukagun
erronka eta konplexuak behar du erantzuna baita ere. Eta esango nuke, honetan, konplexutasun honek zer esan nahi duen, hausnarketa prozesua zentzu horretan nahi izan duela sustatu topaguneak. Metodologiari dagokionez aldaketa teoria izan da lehen fasearen oinarria eta topalabe taldean nolabait erronkaren tamaina aintzat hartuta eraldaketa sozialerako baliagarria zen metodologia implementatzea proposatu zen. Eta hala, proposamen horri heldu zion topaguneko zuzendaritza batzordeak eta kongresu honetarako prozesua landu duen kongresu batzordeak. Esango nuke ausarta izan dela, 9 lagun aritu dira bai topaguneko zuzendaritzan eta kongresu batzordean, 9 lagun, eta gizatalde honen ausardia azpimarratu nahiko neuke, ezta? Nolabait ziurgabea zen bide bat urratzea erabaki zelako, eta horren guztiaren emaitza alde batetik elkarrizketa talde eragileak landu duen txostenan daukazue, hor sarreran txosten laranja batzu jaso dituzue, eta hori da nolabait azken 7 hilabetez, abenduaren 22-tik, igazko abenduaren 22-tik uztailera bitartean egin lanaren emaitza. Elkarrizketa talde eragileak egin duen lana borondate hutsez egin da, eta hauek ere esango neuke 14 bat egon da prozesu horren erdigunean, nolabait gizartean euskararen erabilerari buruz zeuden proposamenak, kezkak eta abarrak lizeritzen, eta topagunarentzat proposamen bat lantzen, 200 lagundik gora eta kontraste talde askorekin egin da lan, eta hori izan da nolabait topaguneak bere kongresurako erabili duen oinarri nagusia. Txosten bat landu du elkarrizketa talde eragileak, eta hartan oinarrituta topaguneak bere egitekoa, baldintza horiek betetzeko bere egitekoa nolabait gaurko egunean aurkeztu eta bozkatuko du. Eta azpimarratzea egin dugun lan bikoitza, ezta? Jendarte laborategi bat martxan jarri dugu, esan bezala elkarrizketa talde baten oinarrituta, eta lan hori ez da bakarrik topagunarentzat, gizarte osoari zuzenduta dago, eta beraz, zeregina ez da bakarrik topagunearena, hemen bildutako ere, erronka jartzen dizue guztioi. Eta, azpimarratu nahiko nauke baita ere, metodologia honen erdigunean, guretzako funts garrantzitsua ekarri duen elkarrizketaren metodologia. Azken aldian ikusten dugu gauzak ebazten ari direla epai bidez, bestelako debekuen bidez tabar, eta gure aldetik behintzat, herritarrekin eta eragileekin elkarrizketaren bidea oso emankorra izan daitekela, hori bada bai ekarri nahi dugun zerbait, eta hemendik eskerrak eman nahiko nioke Inigo Retolaza, gurekin bide lagun izan den aholkulariari, horretan ere ikasketa handi bat izan dugulako, eta nola ez, elkarrizketa talde eragileari, lehen kongresura bidean lehen fase honetan lan mardul bat egin duelako borondatez, hemen daude, jendartean, zeuen artean taldeko kide asko, eta horietako bik euren esperientziaren barri kontatuko digute. Maile Quintana eta Jon Peli Etxebarria. Barkatu, eta Aineko Kalle, ikusi zaituztet batera eta jan ahaztu naz. Elkarrizketa taldeko kideak, aurrera. Egunon.
Jasonek aipatu duen bezala, Eneko eta Biok 7 hilabete eman baditugu hausnartzen elkarrizketa talde eragilean, baldintza eragingarrienen inguruan, euskararen erabileran jauzi bat eman dadin bultza daitezkeen horren inguruan. Gure artean eta beste askorekin elkarrizketan aditu gara denbora honetan. Aberatsa izan da, bai taldekideen aniztasunak ekarri digun ikasketa, eta bai prozesuan hainbat eragile eta pertsonekin jauzi hori irudikatzeko izan dugun aukera. Zinez esan dezakegu Euskal Herriko jendartea oso plurala dela, eta euskaltzale eta euskaldun izateko modu asko ere badirela. Ezberdinen arteko harremanetatik eta elkarrentzutetik asko ikasi dugu. Aurre iritziak eraldatzeko aukera eman digu. Nahi dugun aldaketan eraikuntza kolektiboak norberaren sinismenak aldatzera behartu gaitu. Eta bidean sorpresak ere egon dira. Ezagutu duzuen prozesuaren emaitza ikuspegi sistemiko batetik ulertu behar duzue. Alegia, baldintza bakarra aktibatuta ez dugu lortuko euskararen erabileran jauzia ematea. Eta jauzi hori emateko mugimendu euskaltzale sendo bat ezinbestekoa da. Era askotako harremanak eraikiko dituena, saretua, aldebiko elkarlana eta elkarrizketa sustatuko duena, askotariko herri mugimenduekin. Eta nun gazteok protagonismo handiago hartu behar dugun. Baina kontziente gara nahi dugun jauzia gauzatu dadin Euskal Herriko gizarte osoaren babesa eta bultzada ere ezinbestekoa dela. Horregatik, herritar, elkarte, herri mugimendu, instituzioetako ordezkari, alderdi, enpresa, kulturgile, profesional eta bestelako askotariko eragileak gonbidatu nahi genituzke proposatzen dugun gizarte eraldaketa honetan beraien ekarpena zein izan daitekeen hausnartu eta euskararen erabileran jauzi bat eman dadin euren alea jartzera. Bakoitzak beretik jarriz eta guztion arteko elkarlan sare berriak ehunduz, erabilera izugarri hasi daitekelako konbentzimendu osoa dugu. Baita irudikatutako iparrorratz horretara hurbiltzekoa ere. Euskararen ofizialtasuna funtsezkotzat hartzea Euskal Herri osoan. Amaitu aurretik, eskerrik asko elkarrizketa taldeko kide guztiei. Inigo Retolasari elkarrizketa gidatzeagatik. Egindako ibilbidearekin gurekin batera hitzaldietan eta kontraste taldeetan parte hartu duten lagunei. Topaguneko zuzendaritza batzordeari eta kongresu batzordeari gure esku jarri dituzten baliabidengatik eta gugan jarritako konfiantzagatik. Mila esker bihotzez guztion partetik eta batera jauzi. Mila esker. Bueno, horra gure kideen testigantza, esan unkitzen dau. Oso bizipen sakonak auki ditugu, bizikidetzak, asteburu asko, eta bueno, gaurkoan horrek nolabaiteko emaitza baduela ikusteak posa ematen du. Aipatu nahiko nukeena da, elkarrizketa taldeak egindako txosten hau hartu dugula oinarri moduan topagunearen etapa barrirako bere lan ardatz nagusiak zehazteko, baina ez dugula hortik bakarrik edan jakina. Gure ohiko betiko muineko funtzioak oso ondo jaso ziran oinarri parretan eta hortan ere oinarritu gara, gure ibilbidean, gure eskarmentuan, oinarritu gara baita ere azken urteetan bai Topalabe taldearen baitan landutako gogoetatan, bazkidekin egindakotan, eta azpimarratu nahiko neuke ibilbide horretan, kasik paraleloan elkarrizketa taldea eragilearen lana egondala hor bete-betean lanean, baina Nafarroan, hango egoera aintzat hartuta, ere Nafarren euskararekiko aldekotasuna indartzeko premiaz jabetuta, 2 urte eta pikuko lan mardul bat eginda daukagula, eta beraz ez gara utzetik hasten, horren barri ekarriko digu Oskar Zapata lankideak jarraian, eta esan bezala, eskarmentu hori guztia
aintzat hartuta osatu dugu, bazkidekin batera, atzen ostean aurkeztuko zaizuen topaguniaren txostena.